Donostian bezeroa euskaraz hartzeko gaitasuna duten 191 establezimendu daude. Hala dio iaz Siadeko enpresako teknikariek egindako ikerketak. Gune hauetako dendariek euskaraz ongi hitz egiten dute, eta hau ikusirik udalak kaixo ekimena jarri du martxan. Helburu nagusia bezeroei euskara erabiltzeko aukera ematea da. Zer moduz joan zaizkitzue merkaldiak ikusten dudala oraindik alde batean? Badoaz. Astebukaeran kursalean egiten daia remate bat bezala. Honela, denda zein taberna hauetan bezeroak euskarri ezberdinetan kaixo hitza ikusiko du. Eta argi izango du dendariarekin lehen hitza euskaraz egiteko aukera duela. Hartara bezeroak behin ja dendan sartu eta kanpainari erreferentzia egiten dioten euskarri hauek, desberdin hauek ikusten dituztenean, jakingo du bertan euskera zehartatua edo euskera sartua izango dela. Ekimen honetan parte hartzen lehena Donostiako Casa Rodriguez izan da. Mari Jose Kargi azaldu du beraren asmoa bezeroak gustora eta eroso sentitzea dela. Gure bezeroak euskalduna badira, eroso sentitzen dira euskaraz hitz egitearekin, eta gu hemen atzean bost gera eta denak euskara hitz egiten dugu, eta gure dendan egia da asko entzuten dela euskara. Esan bezala, ikerketak beste 190 dendetan ere euskaraz aritzeko gaitasuna zegoela erakutsi zuen. Eta hain zuzen, hemendik aurrera bisitak egingo zaizkie deinda zen taberna hauei, kaixo ekimenean parte hartzeko. Amaitzeko euskararen erabilera sustatzeko ekintzak gehiago egingo direla iragarri dute.